Kaixo lagunok, ongi etorri zarramarrara! Humore epitemo abstraktua, plaza jarra, hombre, mesedes. Zuekin, Iker Plazaola! Eskerrik asko. Bueno, Jalons. Josu, beti bezain, punta-puntako kaixo. Bueno, nien naiz Reyes Ilintxeta, eta memoria histerikoa baina igual dauz. Txatxi piruli pasoko eta txatxiz bada piruli behintzat. Bai! Eta Martxelo Otamendik esanen moduan, Iparragirre zaharrotek izan, ere unkerra. Gaurko gaixa da, gaurko gaixa jorraketakua, erritualak zuzen dago esan da, ez da Josu? Erritualak. Eluiarren behitxu dago. Eta hortako, ezker eskuin, hola hartako panteria, potenen! Arrastion, egunon, eguardion, segun un bizizain, Euskal Herrian. Diasporakuendako, ez da? Oida. Aloñako jetixa, Sara, hola berriz. Hola, Gaixo, Arratxaleo. Sara. Seguro zentzien zuten. Kroma keixan etzaia. Ez bitarra, ezpetek! Gano ondo ezpetek? Bai, Gano ondo, bai? gaur poziz, enau eskinen eta pausa eta aurrera gunjoten Oso ondo, oso erdiruntz. Poliki. Oida, welcome refugees. Hori da. Eta gure maiatzaren bateko prekarietatearen lema zain, Josu! Txalondi bat. Bueno, prekarietatearen zea honek esan nahi du teknikariari, teknikari berria dauzkagu praktiketan, maite, utzi ordenadorian volumena berdin, mantendu, nik kontrolatuko dut. Maite ditut, Maite. Oso ondo, jazta. Josu, gero firmau, Ja, praktikak firmauta dakotzu ja, Nek ez da musika honekin goia zen Narniara edo Zarramarra programa bat itxera, ze oso musika, bueno, holako... Kolaborazioa, bale. Bakatu plaza, despistatu naiz, hainbat, Ez da zepazekien. Bueno, Josu, zemuak, bizirik endio, kantuak... Bizirik, igo gehiago. Bizirik da. Eguneratuko dugu informazio. Bai. Jakiteko, zure katutako batek inmunodefizientzia ukan, ezta? Bai. Iesa, Iesa oraindik ez du garatu, baina bidean da. Bidean da. Exactamente. Edo ez, Uste nuen hil jauela eta benetan da. Ez, hombre. Errespetua, mesedez. Horkatu. Ez ondiok ez. Hor dago. Benetan benetan hil. Bai esan bion gauza oso garrantzitsu bat. Bai. Bai. Atzo bertan, atara nostea argazki bixeri izpitakirari eukiteko oroitzapen polit bat behintzat, Azkena. ez? Hori da, behintzat bixana batera, salan jarteko, Zuribeltzian argazki hori edo... Jarrikot gero zuribeltzian, baina, bueno, aurrera tubina ez da itzu, segero, claro, beranduegi izatearen beldurrez, ez? Eta izpi da, ez da? Izpi bestia. Hilken dan egunian, in memoria merako ze musika erabiliko zuen Josu. Wow, hori Morokatua edo ze kantu. Morokatua, esan behar dut, oso musika ona da, oso kantu ona da, Aha. Bai, zorionak. Josu, Bueno, Zer, potene. eta izaron berzinua, izaron Pariseko berzin hori. Ez, hori, keba, ez. Xeiborrena. Hau izango zen, memorian bat. Itxeko. Bai, baina honekin ez da inor fango, ez da? Entierro hortara danak aldengo ebein, igual. Potene, gaurko errituak gaixa komentateko gonbidatu oso berezi badaku. Zein ja gonbidatu hori, Potene? Konbidatu hau, Pello Reparaz da. Oi ba. Txon. Egon bidatu, nervioso jarri naiz. Nervioso jarri da. Ya está. Bravo, Potene, zein ja. Pello Reparaz dator, gurera. Ai! Josu! Joder. Josu! A ver, quédate mucho. Josu, quédate musilla. A ver, Josu, a ver. Josu, ondo zeo, zemo zeik xatu, de repente. Praktiketan korri nervioso garri. Bueno, jarraitu dugu. Pello Reparaz dator. Joder. Gurera, 1990ko abuztuaren 19 jaio zen, Larraletun, Bizkaian. Txikillatik gustatu zaio txiklea izatea ahoan. Eta hori, txikle batek hilabete iraun zion ahoan guztiz desegindu arte. Txikitatik gustatu izan zaio telebista esatari izatea. Eta Xavier Usabiaga imitatzen orduak pasa izan ditu izpilu aurre. Orkizuneko kripto txamponen masterra atera berri du. Eta jadozen ikastaroan inbertitu berri du. Ongi etorri, Pello! Pello Repara!
Bueno, Peio, reparat, ongi etorri, ondiok Eskerrik gara asko. izau zemendik aldekeko nahi badozu, Tira, tira. Nengo triskanto Tira, zelako tira. izan dan. Zer muzuz, Peio? Ongi itxura Ondo? gustora. Bai? Argizutik etorria edo? Harrizutik, larrabetutik. Ez da nora sartu naizen, nora hasi naizen, vamos, ez da izan nintzen entzuten, pasadut errepidea aldu naiz berandu, barkatazu baina, bueno, no, itxuren. Goekin, uida palante, Goekin. ja hemen gaudela, ja. Venga, hori da, iesa hori aurre. Bueno, Peio, oia denbora pasau da ja zein festa intzanetik, burutzanetik, oindala ja, ez da hilabete bat, edo Sold zenbate- out, dana guztia Sold out, ondo, dana, ez da Peio, bien. zein ja egiten duzun balantzia ja behin zein festa... Ba, a ver, es que, claro, imaginatu zei festen eraso bat egon dela. Ze hostia esan behar dundik orain. Baina Bueno, kontzertu... ez dugu hitz egingo beka erori zen... Hori, vale. Istripu Beste hori da. guztia, ez? Hori da. Erasoak kendu, Hori da. bekaren... Hori da, hogei hildakoetaz ez dugu hitz egin. Hortaz gain oso ondo, oso gustora, Bikaina, oso ezta? benetan edarra izan da. Kontzerturik onena. Kontzerturik onena. Zetak, hombre. Ez zuen zetak egin jo. Beraz, ez dakit, kontzerturik onena. Asko gustatu zitzaidan adibidez Eusko Printzesen boloa. Latza, fin. Ona. Espero totzea, vamos. Berezko ustoxeten Gontzal Mendibil. Bai, Oso oso ona izan zer malakiasekin. Danetan faten dira, Eso. Gontzal Mendibil ta hain edu alde, oza, segun ze jai, hor faten dira. Bueno, a ver, Botene, errituak, zakituzuk errituen inguruan. Ba, hori, hemen gube hori podcasta grabau aurretik ritualak egiten du. Kotxian oinatin gehatu eta kotxian erreza guztian ona etorri. Errezau? Bai. Ah, bai, Karo. Bai. Zuk ez duzu erreza egiten. Ez que ni musika entzuten etorten naiz da, normalia. Ez que Josu, ba, hori, gidari... Imprudentia, ez da imprudente xamarra. Bueno. Aurreko ezer pasau zan. Ba, ez ze pasau zan? Entzun dut, multa bat jaso zula. Bai, multa jaso duzu. Hitz egin dezagun hortaz, Josu. Zenbateko multia izan da? 1 euro. Beza barne edo, ez? Gainera, hau izan da... Protopago, protamar. Ez da preparatuta egon. Hau da, etxetik urten nahi zona etorteko, eta ikusi dut hau. Dezazu, han, olentzeron kartia, ez? Ba, olentzero. Bai. Irua mugostai, ez. Bueno, gainera... Berrogeita mar izango da, pronto pago. Pronto pago, claro. Ah, bai, egisa da. Nik hortaz badakit. Aleluia. Zenbat puntu? Osea, bat bez, Zatik da? Bueno, Zatik da? da abiadura. Euskal Ikusi. Herriari mezuan. Bai. Abiadura, errespetatu egin behar da. Ya está. Horrein Josu. ikustot, baina gidaritza nintzen ni. Zein zan. Josu, eta multiapagaileko crowdfunding kampaina bat abiatuko duzu edo zela pauko duzu? Bai, naize pagoko dau. Naiz epauko dago, ez dela. Bai, ez? Maite? Naiz epauko dau, ez? Ezin ja. Bueno, Peio, zei festetik sobrau deseo zen. Ez? Que va. Kauen Como vida aquí. Korretako zure, bala. Bueno, Sara, zuk ze erritu izan dozu noiz bete etekotan? Erritualen bat, igual partido baten aurretik, ikuskizunen baten aurretik, olako... Mendi lasterketa horretik. Hori da, Mendi beti... lasterketa horretik. Bai. Ba, txixain, plan, importantea... Ganoraz, bai. Txixain. Eta... Ba. Plan, zehoz importantea aldimakot, ondo armosau Eta zer hermoso bida. Asko, ez dakit, segun... Babarrunak... Ez, baina... Claro, es que asko, a ver... Txoixua. Da buena, baina asko. Cojon de mamuta kordo Ez, zenaka edo... igual, kolako bat hartzen bot, lau gai eta bedian, igual 10. Vale. Baitu. Hori asko. Oso ondo. Eta kolako baso tardi, orduan. Ez. Ez. Eta zure kasuan, Peio, kontzorretik badakutzulako manian bat, erritualen bat, ez, Zero. Zero? Galdera baskotan egiten dute, entrevistetan ere, una especie de... ¿Qué va? Zero. Ez, ¿Qué va? Ni gaina, bueno, izan beharko nuke gainera, rutina bat, en plan beroketak, eta Bai. guzti hauek, denak egiten dituzte gainera, osea... Euskal abeslari askok ere egiten dute, fundamentuz, eta hori, nire kasuan ez dute egiten. Ez, Egin beharko nuke, baina ez dute egiten. Ja. Eta, Ose, baina, bueno... autotunia dakozulako? Autotunia dakozulako? Autotunia geluke hori konponduko, en todo caso... Que ba, eske, bai, berotzea eta asunto hori, baina rollo, en plan, superstizioekin, da, Bai. kontu horiekin zero. Ez, Zero. ez da Rollo, gutu... Nada de bezala bat, kanzonzillo claro, ateratzen da kontu horiek, eta, que ba, ez daukat zer, halako, osea, zero. Ja. Zero. Eta normalen bazara kontzertura oso garaize aiekekua edo...
Igual 10 minutu goia zara eta... Gurera moura merandu. A ver, soinu frogak egite ditugu, orduan normalean, claro. kontzertua gaueko 11 bali bada, arratsaldean goaz. Orduan, bai, heltzen. Baina ni normalean berandure guztara heltzen naiz. Eko guztitara. Gaur ona bezala, xe? Bueno, baina hazibiku oso ondo ez gara, así que pello... Ondo. Eta zure kasuan espeiek? Bueno, Gogora ekarri daikun, zu izan zinela irulegiko eskua deskubri bebena, ezta? Kasu hortan, ze erritual jarratu zeben, espeiek? Erritua, bueno, izan zen hor bertan ikusten zen edozein agure edo pertsona nagusia emizen, behan afan, pultzain, lapurtu kartera dirua eta korreka horten. Eta hori ezkero, usten zen gai zarela, gauza importanteak egoko. Eta hori egin zen, beti. Baina, claro, baina lapurtu ze eratan, oza, naziogintzaren alde, edo, zen edo, igual, euskalkia, batua, ze autu da hor, oiek. Ez, famisa pertsonana eta esan, kaixo, bueno, euskara batuan, zezan, bueno, euskalkian de... Un kixin, eta gero ja, un kixin. Euskalkian bali dago, Bai. Errea zinezko, berez errepikatzen behar. Hombre, Claro. Ez, bueno, importantea. Ulergarria oso. Bai, atentza, detailak kontua asko kibidea. Claro. Gakoetan da egia. Josu, zuk ze ekarri oso putonta. Nik erritualak galdetu. Claro. Eta Josu putonta hemen eskolako edo ikastolako ume hori, ikustu zu, pubertaro dagoen umietzo, bueno, igual apuntia. Programaro beti Wikipedia irakurten dau, eta Wikipedia iguala esaten dau. Hitzez hitz. Nik ere bengura meloia hau eraikia, baina bueno. A ber, guk iten du Potxeta Lotxen, iten du Ola Jarri, plaxa zu badakitzu. Potxeta Lotxe... Plaxa parte hartu dau gurekin, inoiz, egisa da. Bai. Gia Hondom, iten du. Egisa da. Ola jartzen du danok eskua, hola, erdira, egin du Gia Hondom. Eta hori da? Berez teatroko jolas bat da. Bueno, esto explikauko hemen, baina egin du Gia Hondom eta venga, ja! Eta jazta, eta bagoiaz, bueno, besterik gabe informazio igarria. Ez dugu aipatuko badezpada joku horren jatorrixa dauela Alemania nazia. Erritual igual ez da oso zea, baina, bueno. Errituala dutiko kasuan, ze tunika kolore da zuen ustez erosuena? Peio, ze tunika... sekta baten kasuan, edo adibidez, ze tunika uste duzu ala egokixena. Igual, egun argiz edo gabez kolore hori aldatu da, kromatikoa, ez... Hostia, ze galderak, tío. Ez diaten horrelago galderak en mi vida, Hostia, esan behar du nik. Ku Klux Klan datorki burura, ez, jantzikera horiek. Justo gainera Leonen egon gara azte buruan, hor Semana Santa maravilloso hori ikusten. Hase ondo. Keba, lagunekin despedidan, apenoso. Baina beltzez ateratzen ziren denak, beltzez. Nahiko sektario arroioa, nik uste, bai, mola. Beltzez. Ja, beltza igual. Jo, bani proposamen badakot. Beltza guai dau, baina gero dauz ikusi dozue seguro. Baina Instagramen seguro. Dauz, alako bainadore batzuk, urakin aldaketan dira koloria. Ez daitzu, eta imagina holako tunika bat. Orduan zen, bata beste diula botaten. Ez dakit. Ez, edo, bueno, igual bada, ez dakit. Festa raro. Festa raro. Holy Fest, hori pintxurak egin. Adibidez, ez dakit. Neri hori guztu eixat, proposamen hori. Besterik gabe. Orduan, sektari... sektakoak dianeari eta jantzi horreik erabiltzen dauen ari. Bai, zer? Ze proposamen bialketa xatzu. Hori, beltza, ez beltza, baina gero urakin edo umeltasunakin kolorez aldatzeko. Orduan, jo, eze polita, ez? Bai, kamala diamura. Bai, hasieran super belt, super... Eta gero, pasatzen da ze urakin, eta repente, wow! Eubixia dau. Euriga bale dau, Karo, zetakin kontu tuzaiekin mai... Hostia, tu, egin duzu dokumentazio lana, Hombre, claro. Flasha. Porque, Peio, guazen pitu bat zetakin inguruan berbaikia, ze hor, pandemian atarixan edo abiatu zan zetak, eta pikin bat, esan leke Londresera izan zure viaje hori mugarri bat izan zela pikin bat, aldaketa hortan, benetatik zetakeko aldaketa hortan. Tuniketatik Londresera. Horrek novela baten titula muten dago. Bernardo Atxaga, Tuniketatik Londresera. Bai, argita garbi. Bai, ez? Argita garbi, bai. Ni Londresera jo nintzen bendetaren urrengo diskoa idazten, eta itzuli nintzen zetaken diskoarekin.
lehenengo diskoa idazten. Ja. Orduan, bai, han den aldatu zen argita. polita. Bai. Eta gauza bat, den aldatu zen, baina azkenengo disko, eskontxe gabitz, tunikak, sektak esan du ez, bale. Claro. Azkenengo diskoa ene gauza bat daukat aipatzeko, A ver. entzunen lehenengo aldian, geratu nintzen hola, diskoko ahots garrabiak, wow, zer rollo txar, batzutan, ez? Bai. Peio? Bai, guapo. Wow. Ni naiz. Susana, bai. Bai. Wow. Zuzena, baina... Arriskatua da hori, Peio. Ba, hori da elkarrizketa bat, berez, da, nire izatea eta nire izate ilunago baten arteko elkarrizketa bat. Zer nire izan naiz oso pertsona diplomatikoa eta hori, eta orduan, ba, hor, pues, pixka diskoan pues, pello diplomatikoa, baina de repente hor ahots grabe horrek, de repente sartzen ditu, hasta keriak horrek esate ditu. Claro, disko kontzeptuala. Ongi, lo tienes. Claro, porque zetek ekoin bai bilketan dago pikimatola, ez da mitologiakin edo pikimatolako, osea, hortik jo izan dautaz. Horrek interesa egin dutzu? Movida horrek pikimat Usain zait asko nire, osea, nire honen kontraesanekin aritzea. Adibidez, ez, etorri nahi zona, enekin ritualen inguruan aritu behar ginenik, baina etorri nahi zona eta karo, ni esceptiko radikala naiz, osea, ni ritualak eta alako kontu superstiziosoak eta alako mobidak ez ditut normalean, bueno, ez dut alakotan sinisten, ez? Eta mitologian bertan ere ez, baina egia da, alako batez, mitologian ni zerbait idazten dut adibidez etxean. Abestia grabatzen dut, ahotsa grabatu, dena delakoa, entzuten dut, eta hostia, Nafar lurrek, mitologia gauza beste, eta jartzen dit emozionatu eten ez. Hostia, eszeptikoa izanik, ni mitologian ez du sinisten, baina daude, bi pello daude hor. Pello eszeptikoa, eta jo, de repente, pello, me cago in... emozionatu eta mitologia egin da, bueno, joku bat. Wow. Sekulako jakintza arloa da, mitologia gisa da, Bai, Hau bai, txorrada bai, bat emungo da, baina oinatiko koruan dako idatzi behar nebez letra batzuk, abesti batzuk iteko hauek gisa da, eta irakurri bindeben hortako liburu batzuk. Ze liburu? Ideiari prestako tizena. Ez dakit, Belen Estebanen liburua, Belen Estebanen liburua, ez ez ba, Euskal mitologian inguruko pare bat, pasada bat, dau, bueno, ez garaziko filosofia iken, baina kriston jakintza arlua, hori, kristautasuna moura eta beste bai, baina hori, hemengo begiradakin eta hemengo lurrakin. Erlijio bat. Erlijio bat. Honi buruz ingeben berba, Pablo Urquijo. Bai, egisa da. Bai, egisa da. Izente eskarria zen, Bai, programa oso politi asko guztu xeten. Es que berandu, esta Pablo Urquijo, es que berandu zinen, vale. Bueno, enintzen aiau, ze autobuso kerrartu nire, Literal. eta Euskal Herriko itzulinen, baina autobusez. Ba, gonbidatu interesgarria zen hori. Oso. Gai hauetarako Eta hori, ingotzan telefonotik dei bat ikerreri, eta... Momentu hortan euen legorretan. Bian aportazio bakarra izan zen, galdera bat, Pablo Urquijori. Telefonoz. Legorretatik, zuzenian. Bueno, Josu, akerra edo bildotzaren odola, zen nahiago duzu? Erritol baten. A ver, erritual... Bina zitia kerra nao. Bina zitia... Bai, akerra hiltzana. Behin liauta ez. Bai, akerrana, da oso, sakarra, baina bueno, oso irudi, ez dakit, ni naiz oso sensiblia holako gauz, baituzte, halako, atzera. Nire mareo binitzen, hambratu isuan, hola taten. Oso gaizkiatara nozta ginen odola mutera epikin bat, bueno. Dago eta beitu, eta ni bagitzu noiz mareo nintzen, beitu peio. Informazioa zuretzako. Beira, nire jakukioen alako istripu bat hanka, eta bueno, movida bat, sin más. Eta, hospitalian geuzela, medikuak. Mobiu bihar dozu, en perfecto castellano, mobiu bihar dozu hau hola, ez? Eta inotzan beha ikari. Bakitu zein marea usan? Ni? Ni ere antzeko naiz, Josu. Imaginau rollo hori, ez? Hor, badoa. Bueno, akerra. Akerra, hori da, akerra, ez? Aker beltza. Merkiena, ez? Aker beltza. Bueno, badakitzu edo, baina baserri giruan eta beti koagula izan da akerra, bildotza, horrein odola, eta horrekin arrautza bat diuta eta frikatxa o dana lakoen izan da. Oso gozua. Hori antzinatasunean eta gaur egun behon dio. Hori bez, petieken deskubrimentu bat izan zen. Bai. Oso momentu posgarri izan zen. Azkenean jan gutxeuen eta hola jan jateko gauza gisa lortuko ben. Bueno, zu eta zu hormiguero con marron, ez da egon zinen inorre. Bai, marron nio que tatuaje aquí en el Bueno, Pello, gustora? Diskoko azkenengo emaizekin.
Seixatu egin. Guionizau, guionizau. Zena galdera barkatu. Diskoan emait, joder, jarri galdera seixatu. Ez du lakarriko gune hemen... Akerrarekin nengoen, akerrarekin ari nintzen eta... Bueno, eta zena iso, bildotzen odola edo akerran odola? Akerrana, Akerrana, A ber, akerra gainera beti izan da... Euskal Herrian, kristautasuna iritsi aurretik behintzat, gainera zen, esaten omen zuten, animali artean akerbeltz bat izateak babesten zituela. Gero, kristautasuna heldu zenean, kristautasunak eman zion akerrari konotazio sataniko hori eta movida guzti hori, baina Euskal Herrian behintzat, akerbeltza beti izan da... Bueno, amuleto moduko bat, animali artean. Gure zurra eta behan darrakin eta gorde izan dira asko. Claro, bai, latza. Jo, ese ondo gaz. Ese, pixka teknopolizkatu apikin bat asuntu, Ondo, divulgazioa eta... Ez beha guai da. Bueno, enoiek ja galdera seriorik orduan, hemen gorrea. Bello, ze guztua... Hemen galdera serioak egiten da, zuzara? Bai. Hori nivela, me cago en Dios. Pello, imagina. Ze guztua diskoakin edo... Bai, pozinago. Bai. Ez esan maizut. Ez banengo pozik ere esan beharko nituke baiez, beraz. Baina pozinago, benetan. Bai, benetan pozik. Bai, oso. Nik egisa esan da, Josuk esan da demura, ineben diskua osorik entzuteko ariketia eta Filbonoen zela dagoen lotuta, kantuatetik besterako transizio, diskua bere hortan oso esperientzia modukoa dala. Bai, osea, benetan. Zondo beratu xatzu. Oso lotuta mura daurana, eta esaten diote kapless. Abesti batatik bestera, tartetxo edo isilune txiki hori egon beharrean da dena jarraian. Hori adibidez berri txarraken libre diskoa kapless da ere. Jarraian, ez daude hola transizioak igual gurean bezalaxe, baina abestia bukatzen da, eta jarraian jari dira markatzen urrengoa da, ez dago isilunerik. Polita da, interesgarria da. Enaiz lehenengo hori egiten inolaz ere, hori oso tipikoa da. Baina, bueno, disko kontzeptualaren beste... Beste ez da guarri bat. Ba, ez que disko kontzeptuala zer da, Josu? Ze ba, ez dakit... Disko katala esango esku, zer da? Josu katala da, zenbat disko atagozu. A ver, mesedes. Por cierto, Peio, gauza bat esan. A ver. Colabora, señor. Notizia bat, Berriro. Bazen behin, gazte kantautore bat, Josu Zubia izenekoa, ni naiz. Joan zela bat ematera arbizura, bai. Urrin. Baina kontzertu bat, rollo plazan eta rollo de altavoz. Osea, jendiak entzauena ikuste, que se oiga. Bai, bizkarra ematen da, oso arbizurra da hori ere. Hoi da. Ba, justo nire aurretik, udaletxeko zinegotzi batek, olako batek, eman zuen sari bat. Eta sari bat eman zioten herri hortako Peio reparazi. Eta... badakit, ez, nire sari etzen niretzat. Uste dut, a ber. Nire ustez bai, A ber, esan. Zuigo zinen, eta oso ondo. Eta gero, bai, basari bat emunotzuen, basure herrixan ez dakiz zerena. Bai. Eta gero jone benik. Nik badakit. Dala igual, 10 urte. Ez hainbeste. Ez? Zu gaztea zara, Josu, ze hostia. Bai, urte hortiz emiztea. Zara lehenengo gonbidatu hori esaten dago. Txalo bat Peio hori. Josu, kendu txapela. Saria. Sari bakarra eman diaten niri Arbizuko plazan, eta izan zen ez niri, baizik eta nire amaren zatzen saria. Kasen ez, Arbizu guztian osoikoa dira loreak. Ba, igual ez nengoen oso. Eta balkoirik ederrena, sari bat egoten da. Lehiotxorik ederrena, eta etxerik ederrena, orokorrean. Da nire amak irabazi zuen, da nire amak lotxa asko ematen zion horra, tenitzen hartzera. Hori izan zen... Hori zen saria, bai. Beraz ez diaten niri saririk sekula eman. Ba, horita gero ni jone ben. Vale. Hori bai saria. Arbizuko udalak Josu ematen dizu kantautore politenaren saria. Txalo bai. Ole. Ni eskerrik asko. Josu, zure urrengo diskuan ze kontzeptu landuko dituzu? Ni idea. Dakot gogoa bat idazteko Euskal Herriaren inguruan, baina hori, ja, undixan izenian, lasai. Jaetzara. Zenbat urtekin zera undixan? Hau kenduneke, jo que se. Kendu, jari hor bazter baten. Bueno, Sara, zuri ritualekola juju pitu bat emuten dutzu edo, ze, klaro, ritualak askotan gauza oso cringe puntu bat emuten daue, ez da, askotan, balen komentu da, odola eta ez dakize baki zer, ez? Nadal. Bai, Nadalek bai emuten dago, oza, niri bai. Oza, bai, berak eta bere ritualek, bai. Ja. Cringe da nazka. Bai. Vale. Cringe, ez?
Bai. Hori esplikau nahi enoboko, Bai. tot. Eta pek da arratsaldeon. Hoi da. Etxe eta hola ma pek, zuk esan pek. Ez dakizea, baina hori ez. Bai, arratsaldeon. Esa da por en casa. Por en casa. Bueno, Sara, sekretu zer. Emutu zai bilurtxua, hor. Bilurtxua, claro, Bai, bako Ja. bat, ez? bai, da como vicio, bai, pentsa esat. Ez que, erritualak askotan lotzen dira gauza ilunekin edo sekretuko Bai, gauzekin potxe eta olako gauzak, potxe eta ez? lotx. Bai. Bai, hori da. Potxe eta lotx, Illuminati, olako gauzak. Dana lotu A ver, Ze. Ze, claro, ritualak eta sektak batera doiaz, derrigor, Josu? Oso galdera filosofikoa iruditzen zait. Bai, ezta? A ver, bakatu, filosofikoa ez igual nagikeriz A ver. erantzun guru duzulako. Filosofikoa ez. Ba, A ver, Zamorana bai sektak, esatea. bai, hori da, bai, a ver, sektak, Beitu ez? Zetak, cuidado. Ojo. Sektek hor badako erriturako joera bat. Bai. Ez da, erritutarako joera bat. Ala Bai. beharrez. Ze, inbiozu, performanceak inbiozu, ez? Jendia, erakartzeko. Eta jendia akordaiteko zein behar dan helburutara lortzeko, ez da? Claro, Errituak oso importantiak dira. Herria batzen du, oso movida antropologiko... Zein ba, Wikipedia. Importantia dira, errituak. Eta hori, baina batzutan, badia, erabilira txarretarako. Claro. Bai. Batzutan. Ez beti, baina batzutan bai. Claro. Batzutan. Adibidez? Oso ona, venga. Josu, badakatzu hor, begiek salatzen alnaute kantu... Por supuesto. Bueno, Feio, nire guztoko esaten zuk pilimat analizak joan jarriko dugun kantu bat. Nik guztot hemen euskal musikak goia joebela. Eta hi egin zeken olako kritika bat edo pilimat konstruktibo bat. Norena da. Norena da. Txirri merri eta txiritonena. Bai. Zigirita txigibito. Bai. Historiko. Bai. Historiko bat. Bai. Tempo. 5x8 dago, ez da? Ez. 3x3. Peio, ze iradokeketan dutzu kantu honek edo, ze mugitzen ditzu barnean, zure barrutan. Bueno, entzuna nuen, agian zuen zerbait artera zegoen entzun dut, ez dakit, baina, bai, egin zaitu. Bueno, interesgarri ditu zait, lehenengo hau bigarrena baino, azteko. Ez, benetan, egia da, engantzatzetera, ez? Azkenean, rollo hukar dira abestitan. Huka da, abestia bukatzen denean, oroitzen duzun zerbait, ez? Eta lehenengo hau horituko zara, fijo. Ordan, alde hortatik, hori da plus bat, ez? Gero ez dago oso afinatuta, baina hori ere izan daiteke, ez? Beste, bueno, taki? Igual ez da. Nahiago dut, nik abesti hau, beste abestien, edo Euskal Herrian eta kanpoan sortzen diren abestien, 185 baino. Epa, oso ondo. Ba, oso ondo. Peio, zela ikusten duzu bikin bat panorama musikala Euskalduna? Zein abiaz komento duzu, eta bai egisa abiaz zetakek pikin bat, bai ekarregoela bestelako aire bat, ez da? Bestelako zea bat. Zela ikusten duzu? Ondeko oso konservadoria dela uste duzu, edo... Zer, bergatu azken hori? Euskal panorama musikala oso konservadoria? Bai. A ber, nik dakaz sensazioa momentu honetan badagolako... Badago mugimendu guapo bat, ari dira gauza, nik egunero deskubritzen talde bat, 2-3, ez dakit, da pasada bat. Eta egia da, ikusten dudala oso nahiko alternatiboa dela, arlo alternatiboan ari dira mugitzen nagusiki, ez? Osea, ez dago ETS bat, beste ETS bat, beste ETS bat, beste ETS bat egunero, alakorik ez da gertatzen ari. Baina sinisten dut hori erabat aberasgarria dela. Hortik hor sortzen dira azkenean movida interesgarri eta guapoak, hor sortzen dira azkenean gero urteetan ere, hemendik 10 urtera, 20 urtera sortzen ariko diren asuntoekin, hor sumatuko dugu argi eta garbi orain bizitzen ari garen guzti hau, ez? Orduan, nik uste dut alde horretik ikaragarri interesgarria dela. Estabilizatuko dela momenturen batean argi eta garbi eta ea zer geratzen den eta nola geratzen den, ez? Eta zer uzten duen etorkizuneko, zer uzten dion, zer eskaintzen dion movida guzti honek etorkizuneko abestigilei. Baina, nik uste dut benetan positiboa dela gertatzen ari den guzti hau. Bai, oso interesgarria. Bai. Osea, betiko kanonetatik kanpo dauzen alternatiba geroztak geixaue ikusten juzula. Bai, ze gainera, bueno, ez dakit, gainera estena hori, adibidez horrekan komentatzen genuen, Kataluniako lagun, bueno, Valentziarra,
han ez da gertatzen ari, adibidez, ez da zerbait, bueno, hori hasteko ja interesgarria da, ez? Esan nahi dute, beste txorrada azkenean elkarrizketan hastu zen, baina ez den genuen, pantallak euskaraz, bueno, pues gertatzen bada, Netflix euskaraz daukagula, pues ondo, baina bueno, pues horrek hurbilduko gaitu, beste Europako eta mundu mailako klase media guzti horietara hurbilduko gaitu, de puta madre, vale, ondo, txek, baina benetan garrantzitsua da, guk hemen geure izarerekin, geure bizipenekin eta geure identitatetik sortu ditzakegun movida guzti horiekin, hau da, euskal musika alternatiboan gertatzen ari den mugimendu hori, hortik sortu daitezken gauzak, benetan nik uste dut badaukatela eragin bat, izan dezaketela eragin sano bat egungo geure gizartean, ez? Osea, interesgarriagoa da hori, bestelako lorpen, bestelako lekuetan ematen ari diren lorpen horiek guztien ekibalenteak izatea baino. Vale. Osea, lorpen kilometro zero, zengo dugu. Bai. Hori da propio. Bai, hori da ez hain globalak. Vale. Hori oso interesgarri dela, ez eske, Katalunian ez da gertatzen ari. Ari da gertatzen adibidez traparen munduan eta musika urbanaren inguruan, baina beste era batera. Euskal Herriko estenak beste karakter badu eta interesgarria da. Uste dute, hori da, bueno, ez dakit nire perspektiba momentu honetan, baina enago oso ere barruan. Bueno, oso. ¿Quién tiene la razón? Josu, zure urrengo pausua musikagintzan zean, Malakiesekin A ver, remix bat edo oso zeikia, edo? Era nun dau, Malakias. Malakias etxian. Malakias. Kamara hor. Digurotena da, bitu gauza bat. A ver, ez dakit zeatik gabitzen ninguna marriketa. Errituala da, gaixa, baina bueno. Es que, en fin. Gai aldakorra. Gai aldakorra, ez? Bai. Hau da marraka bat. Bueno, nego kantu bat, peio, dala, ez da ezaguna, baina oñatin bai. Eta hori netzat oso positiboa. Oñati es tan pequeño que no sabe el mapa. Bueno. En la mapa. Ay. Alkia, bai. Ya está. Argazietan bezala kantua eta Kintxo danek ikasten daue, argazietan bezala kantua eta hori iten daue, juergaro kantau. Ezta? Osea, zure kantu bat da? ikasten daue? Kintxuek ikasten daue. Hoi noiz hasi da? Bai, hori hasi da, hori indala, ez dakiz bat. Bi urte? Ez, geixau. Hiru urte. Geixau, benetan. Gu kantu beben. Eta orduan, prometiu doztet, urrengo urterako, atarakotela, argazketan bezala, remix. Bai? Bai, zein produziuta. Hori da, ez dakit. Malakiasena. Peio animatzen zara, Malakias animatzen zara, sekulako irukotea. Bueno, pizka. Osea, esaldia uzena pizka, nahi duzunere laguna izan, mesedez. Bueno. Barkatu. Eneukan pentsauta hau hemen esatia, Ontxe bertan urteta. Bote pronto. Gero lotzatu ingo zen geixeu. Ontxe bertan urteta. Oye, happening, xa. Esklusiba handia, ez? Bai, hori da. Ez duzu jarriko abestia, ani harintzen itxoiten, jatzen. Vale. Ondio da ideia hor. Hori produzio asko da. Eragutzen ditxo. Ez, ontxe ez. Gero. Gero bai. Bai ingo duguna da, momentuz, programako parterik importantenetakoa dela osmosiarik eta bat. Bai. Tentailen hartu ingatzela, A ver, eski hau da, guk teoria badako dala, gizarte likido honen erdixa, mundua ja ez aurre esatzea, eta ipar erreferente biharra daku, ezta? Gure beti izan da Ruper, baina oin beste erreferente daku, Espeiek, gure patroi handia, Jesusen kompainia. Eta orduan egiten dugula osmosia eriketa bat. Dala, behari begira besteik ez, beak emuten duzkun energia hori xurgatu alizateko. Listo, hori da eriketa. Josu, nahi duzunean, aurrera, osmosia eriketa. Guazen, zuengatik eta zuentzako. Ai, ez, barkatu. Gazteo zer gara, indarrak alkartu eta guazen hauzira. Gogoan mundugu, gazteo zer gara, indarrak alkartu eta guazen hauzira. Eskerrik asko Espeiek, eskerrik asko beste den. Guazen aurrera.
Bueno, Peio, nik ez dakit podcast Almonte, ondatik con el PNV. Almonte, bai. Ez da podcast ondatik pasaitiak zuri kalte edo ningo zune, Peio. Bueno, zu, ondo. Eroso, momentuz ez gara sartu hor jalea hondian, ez? Ez da? Vale, oso. Bikain ba. Gua dozo. Bikain ba. Bueno, Josu, zeak utzu apuntauta horre herritolen inguruan. Joder, Beste baina zozei- dana tatxaudu. Ah, dana txaudu ja? Ixa, baina gauza bat... Ez que petzen igual komandak zeibitzela hartzen Gauza edo. bat ez, gauza... Gauza bat, beira, Karo, errituen gauzak dakota puntauta, erritualen gauzak. Beitu, Eta etxeko adibidez, claro, hori suposatzen egin behar dugula guztio. Eta adibidez, erritualetako bat, ohiko bat izaten da kandelak. Bai, oza, objektu bezala, erabiltzen diala askok, bai. Pues, bate azterketa dakola, kandela. Urtebetetzetan. Urtebetetzetan. Kandela. Joder, ritual bada. Norbait hilala, kandelak, bai. Claro. Bai, hori, kandelan figura gurakonek azpimarratu hemen zuen aurrian. Argisa fatutanian kandela. Claro, kandelak erritualen parte oso importante badia. Bai, eta gure egunerokotasunean oso ahaztuta dauz. Baina, gero momentu importanteetan hor dauz. Bai, argisa aurrezketako kandela. Baina gero ziaz katedral batera adibidez, eta horro zuen kandelak faltzuak dira? Ja. Bida. Eta pagau bida. Ez que arginarra pagau bida, Josu. Eta Elisa zure gure diruakin pagaien dago arginarra. Baina euro bat, Eta 5 minutu aguantaien dauen kandela bateatik. Peio, zu zenbat aldiz bota dozu kandela horretara eurua? Nik uste dut bete egin dudala hori, bai. Txikitan da, ilusio, emozionatu, joder, horrelako pile bat piztuta batzuk itzalita, eta, ostia, botatzen badut una euro bat, hortal. Ez nire euroa, noski, baina, bai, Mari edo kenduko nion da. Baina, bai, badokat hori buruan, bai. Politaz, joder, txikitan, emozioa botatzen horrek. Ostia, hori piztuta nigatik. Bai. Ostia, increíble. Ja, ze ondo, ez? Bai, espectacular. Bai, guai hongo zame bai, joder, izatia... Ez aukeraketia zein pizten da. Zein, ja. Ola hileke, ez dakit, neko... Euro askorekin, marazki bat. Euro askorekin marazki oso polit bat, ez? Baina zu segurtu ikia. Rollo Disneyland Parisen ikendan kasteluko olako performance bat edo? Ez, bueno, botadot beste bariko korruxatelako. Oso, nada, eurek entzungo balute, hartuko lukete, oso kontutan, zer gainera, bat sortu euro bat, venga, beste bat, arduan, azkena sortzen duzunerako, ja, bestea itzalita, 5 minutu esan duzu, ostia, eta venga, beste bat, pa. Exactamente. Irua. Hor fortuna badago. Bai. Eta hola hasi zen ludopatia. Hola hasi zen ludopatia. Peio, musika gintzaz aparte, komunikazioari dedikateko planik bakutzu edo? Ez. Aspaldi ez aurkeztu zuen Euskal Onski. Bai. Eta zemuzko esperientzia izan zen hori? Oso polita. Bai. Ez, ondo, a ber, erokeria izan zen. Osea, a ber, itzen jendeak esatetit, ostia, ze, 21 herrialdetan, alde bat. Ja, hiltzen ginen ara, 5 egun, vamos, ni hori horretzen ez, 19 ordu jarraian grabatzen dalako kontuak ere, bai, estakeria. Bai. Denborarik ez eta grabau enviar. Hori, eta gainera etzela, en plan, ostia, Japon ikusi dut ikusi ezer. Ja, karo. Bizara hor, baina, ondo, osea, esperientzia polita izan zen. Kuriosua, bai. Ikusi nuen zer izan zen, zertzen hori, eta gero esan nuen, ostia, pues, igual nahiago dut, telebista baino nahiago dut zentratu musikan. Eta musikan inguruko lako sai horik irratixan edo telebistan edo etzebenengo edo musikari dedikauta guztiz. Edo produkzioari, porque behilizan produkzioa. Ba, hori ere utzi dut, fiska bat. Baina ez, nausiki musikan. Ze, eske, bai, osea, hori ere eskaini diate. Eta bestelako programa batzuk ere, TV-en ere. Kriston mierdak, beste batzuk, bueno, interesgarriago, denetarik. Bai, baina... Baina, nahi duzu orkestu teleberri? Ez, teleberri, ez. Baina, bueno, eta ez, osea, nahiago izan dut ez, eta irratia, bueno, irratiare, gustatzen zait. Interesgarria, baina ez nagortarako, ez da demorarik. Nahikoa daukat orain musikarekin, bai. Eta denbora izango banu sortuko nuke beste proiektu bat. Musikari lotuta. Bai, gustora nago hor, gustora. Eta ekoizten nuen lehen, eta beste proiektu batzuk, orain esan diate ekoizteko abestiren bat. Tanxu geirek eta horiei egingo diet. Ze, itzen zazpil marabillosak, tipak, eta hori. Baina ekoiztu ere, esketako demorarik. Zezuk txikitan, trompetia joten zeben, edo zompatzen guztaien, ez? Trompetia. Hombre, zaten guztaien edo... Amabi eskalariak, Madness, Special, Selector, eta movida guzti hori deskubritu nuen arte ez hitzaitan gustatzen. Amigo. Ez da gustatzen, azkenean iristen hitzen eta laguna kalera.
Ja. Eta nik ordu erdi bat tromboia jotzen, ama behartzen. Puta mierda bat dela, hostia. Bai, ojalá hori jotzeko gaitasuna izatea. Normalan izaten zen, venga, nota bat, gero, horrela, un drama dela, hostia. Eta gero ja 12 urterekin hasi nintzen ja, hostia, jo nuen behin Altsesoko gaztetxean talde batekin hor abesti bat, eskaperen abesti bat, 12 urterekin emozionau. Orduan bai, disfrutatzen hasi nintzen. Bokizetekin aurretik zenbat taldetan egon zara? Bendeta izan da bakarra edo beste talde batzutan egon zara? Ni egon nintzen, hasi nintzen hor 13 urterekin, justo Sukar Beltza, txarriko talde batekin, baina hor abesti bat jotzen nuen. Ja. Sin más, kontzertu guztietara, baina abesti bat. Bai, hori da, Estupenda Jonesekin, Olastiko taldearekin 3 abesti, jotzen dituen, bai. Eta gero, Esianekin ere abesti batzuk jotzen dituen, bai. Esianekin? Bizpa 3 abesti jotzen dituen, bai. Demoratxo labur bat ez. Eta gero jarraian Bendeta sortu genuen, ja. Ez, barkatu. Aztu zait hor tartean garrantzitsuena, Kale Ginez hor nik bateria jotzen nuen, Olastin, hor urte pila bat izan ziren, eta Kale Ginez eta Bendeta batera eraman genituen garai batez. Bendeta eta gero ja azetak. Bai, hori izan da, ibilbidea pixka bat. Ondo. Denetatik pixka bat, gustora, saltsan. A ver. Baia jau gara programan azken txampara, eta oin tokain txakuna da programan olako balantze bat ikia. Bai, hala da. Kagarro moment eta Lucies momentak aukeraketia. Lucies moment, zein jan programak goia jo dauen puntua. Gaurko programak, bai. Eta gero, eta gero kagarro moment ez dut zula, bitu, hau izan da, kagarro momenta. Hemen, bai, programa hilin ja hemen. Orduan, horretarako hasiko gara, nire eskerretik, Josu zure lehenengo kagarro momenta. Kagarro bai, kagarro, vale. Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Nire kagarro moment izan da. Proposatu xatenian peio reparazeri arrazietan bezalakeko zera iteko. Hori izan da, baina, zela, esadosten ez esan barik, txalo beroan. Peio zure erantzuna izan da, aspaldi idazten zan moduan, majo pero no me liaria. Tuen tire esaten zanean, majo pero no me liaria, ba hori izan da. Ez Peiek, zure kagarro momenta? Peio, lo bintu jo. Beste dain osmosi, momentu arraro eta gauza arraro hori. Osmosi ariketa. Osmosi ariketa orduan. Bai. Hau erabakioen, kagarro moment danok esaten duen arte, jarrekin gobela. Jan, sei, portatez Dania kagarro moment, ja itxari jareko xo, baina momentuz ez da sekula jau. Peio, zure kagarro momenta? Osa, nik... Orokorrean. Ez que niri bestea badatu du luzido hori edo goia joduena, efectivamente osmosiaren esan behar. Ez daki, ni nahiko eroso naiz. De hecho, kagarro moment iruditu zait, programa grabatzen hasi zaretenean eta niri superpunkia iruditu zait, espera, hijo, jaitxi, no seke, eta hor moztu duzue berriz azteko, hor niretzat klabea zen jarraitzea, de puta madre. Hor, asmatzen ari da gauzak ez dira gertatu. Zara, zure kagarro momenta? Zuek zauzen bixak izan dira luz. Ez dakotz kagarro moment, baina ez dez zuk eskagetia kantuan peiori eta... Hori eta oso bolita da izan dira luzies moment. Hori izan da oso politia. Gero da, Ja. Bega, poten zure kagarro momenta. Josu, hasi da nien... nola Wikipedia urte moura. Ez dutela irakurri. Basure... Ez tozu irakurri baina esan dozu. Hasi zara Wikipedia baten moura, eta hau ez da Wikipedia. Euskal Herriak ez du nahi izan Wikipedia. Euskarrak ez du nahi. Bueno, hemen ez dugu empaterik ez ezer. Josun eskaera frustrau hori edo. Agua eta puskarra bota. Eta hori Lucies momenta alderantziz potene zure Lucies momenta. Lucies moment. Zorionak. Asi gai genian herritalen inguruan berba benetan iken. Akerran inguruan eta informazio fundamentuzko hori da. Ez Josu Wikipedia estileko... Zehatza beren esango baina. Bueno, Sara, zuria? Nerea osmosis. Osmosis ana. Bai. Zuria peio? Osmosis. Eta politiak utzu eta kolon dendan erosiak gube edo? Ez hau nik inako da. Ah, zuk inako da. Eskuz, originala. Oso ondo. Luzi den moment, nesto izan da, erretula buruz inguruan ari garenean, zelako tema oso filosofikoak hasi garen jorratzen. Hori hau gure momentu altunera. Bai, ados, ni horrekin ketan ez bai. Baita be, ba, orduan ze... Osmosi, bestela. Osmosia? Bai. Ez que hemen empatia da, orduan nik ezen pata Claro. Ba, ni osmosian alde. Lucies moment. Zorionak, txo.
Bueno, Peio, eskerrik asko tortetik gure programara. Inskertu hoi, plazerra. Eta sentitzen dugu. Repasko dana, horrekorrean. Orduan, Bueno, baina gustora egon zara. Oso gustora egon naiz, benetan. Ba, gainera, nik nuen hau klasifikatuta rollo ganberro batean. Horre, nire mapa, nire Euskal Herriko podcasten mapa da, puta mierda bat. Ditut ondo ezagutzen, baina esan du, Pello, pues, prestegon, para lo que sea, para la guerra. Eta, ke ba, sondo. A ver, oin. Family friendly total. Oin horre, fan horretik, nahiko kaotikoa, baina. bota biuzu euro bat kandela pizteko. Orduan horre, ja, azken ginga jarteko inbiu bertso kooperatibo prekarioa. Hori da. Zu Ez que gauza bat ez duin, eta ilusin joitioz. Peio, zu bertzua kantaikian alde edo kontra zauz? Hombre! Nola ba kontra. Itxoin, Controle, por supuesto. Kontra, alde edo kontralde. Kontralde da... Edo alde, zu zer zaude. Kontra, edo alde, gu kontralde. Controle, por supuesto. Peio, reparaz, kontralde o kontralde? Baina orain bertsoa egitearen hori galdera, ez? Bai. Osa, orain, ez bertsolaritzaren. Vale. Hori beste tema... Bai. Orain, zalantzari gabe, nik erdi abestu behar badut, zalantza ditut beraz kontralde esango dut. Kontralde! Perfecto. Berriro. Kontra, edo alde, zu zer zaude. Kontra, edo alde, gu kontralde. Controle, por supuesto. Coreografia zeuka, Peio. Bueno, bikaina. Hasi naiz, baina garria nuen da abrotxatu behar. Nuntik oraingo, bertzua. Josu hasiko da. Orduan, zuk azkeneko puntua. Nik ere? Bai, karo. Bestaretiko, toaz. Hola, Doia puntuka. Hori da, puntuka. Hori da. Jango da, eta... Baina, hostia, que behiz, hostia, esan Bai. Karo, happening. Sortzen dena. Bueno, plaixa azula bunda una Venga, Bai, venga, ba. Errimatuta. Betxo bertso kooperatibo prekarioa. Naiz irratian. Peio, eskerrik asko etortzeagatik. Gai interesgarriak ikusi dugu hemen. Erritual bat noiz, hemen edo ando ainen. Peio. Joder. Lelo, lale. Azkena esan diazu eta ariz. Bai. Azkena. Hori zen azkena. Karo. Hauxe izan da urko zarramarra, eskerrik asko Peio. Lander bat, datorren azian, geixau eta okerrau. Datorren azian, agur!